Hau petarrak, hori internautaz, zer moduz zaudete gaurkoan, eta bueno, bueltan gaude Flako Shakirekin, ja ganera man, hilabete batzuk bideorik igo gabe, baina bueno, sin más, un poco fumadika, baina acostumbraros a esto porque es mi estilo. Eta nada, bueltatuko gara, 3 minutu gehi bira, Blitz, 1250 elo, ja gaude 1500 elora iristerakoan, así que a ver zer atzen den. Vale, ez dakit irekitzea hau nola jokatzen den, baina bueno, jokatuko ditugu gauza estandarrak, ba hori, no sé qué, bestea, etc. Por ahora sin más, ate piezak ataratzea eta aia zer moduz di joan asuntoa. Rokatu. Galdetu honi, bentxe dago. Bueno, gauza hon bat da. No, esan behar noen, banituela bi alfilak, baina, bueno, galduko dut oraintxe bertan alfil bat, hau, suraski. Baina, komenitzait gehiago nik uste, alfil hau galtzea, hau baino, zatik, baditu peoi garrantzitsu asko lauki beltzetan, hasi que, bueno, botako dut atzera, hau. Eta jaten badit, ba, bueno, ados. Eta ez bait jat, vale, pues ya. Ba, lasai, augusto. Hauza gutxi. Osea, ez dakit, saiatuko naiz borrokatzen lauki hauengatik, lauki txuri hauengatik. Bale. Osea, lortzen. Eta, augeratuko zen defendua. Bale, jartzen dut dorrea hemen, hilarra erdi ireki hontan. Eta, ja. Ike uste dut jarriko dudala. Hau hemendik. Horrela, mugi ezaket zaldia. Berak peoi hau erasotu gabe. Eta hemen jartzen badut, a ber, hau. El final. Igual aldatuko dio directamente, hau. Eske azkenean bere zaldia da nirea, baina asko zobea, ba, así que igual komen izait aldatzea. Ez da, eta partida nahiko berdintxua. Eta jaten mahi jango dut dorreekin, eta saituko naiz doblatzen de hilaran. Eta bueno, oraingo zongi gaude, uste dut ez daukara berak gauza hondirik egiteko horik, osea, azkenean bere alfilak txokatzen du hemen, puntu hau defendatua dago, zaldiak ezin du inora salto egin, bueno, ona, dakit, baita o tal. Eta digo, nahiko berdintxua. Hor jango jo, a ver qué pasa. Eta orain igual, jarrizak eta hemen, ez, barkatu, sin más. Ez dut jan, galduko nuke. Baz dakit. Aurrera bota eta hola edo. Ez, galtzen dut hau. Hau hona eta listo, bajareko ditut hau beltzetan. Jarri ezak hemen dorrea, baloren jaez. Erasotzen ditau, baina neri bortz. Hau hemen jartzen badut, ze! ¡Ay, qué tonto soy! Ah, no. Vale, ondo.
Hombre, eta hau, hostia. Hau nik uste orain bagaudela irabazten. Osa, nire alfila da oso ona hemen. Eta peoi hau da de puta madre. Orain ikusi behar dugun nola ze ostea egiten dugun. Baina, gustatzen zait, posizioa. Zaitu gara ez jartzen hemen erregina eta listo. Osa, ea nondik sartu gaitezkeen. Igual hemen, aurreia eta listo, tu. Ea jaten digun, egiten digu txoko bat hemen, erreginari, osea, bultatzen bat aurrera, dokagu hemen jake bat, eta bueno, ea azten gara infiltratzen erregina, nahiko ongi dagoela hori. Berrogeita lau segundu, venga, ba. Azeleratu behar dugu ritmoa. Igual hau hemendik. Ai, ezken ben. Ez dakit zer egin, konkretuki egia esan. Igual hau bultzatu por ahora, de chill. Igual sinatuko da espultzatzen hau. Vale. Vale, lehendabiziko partia irabazi da. Perfecto! Ikusiko dutea grabatzen jarraitzen dudan. Bai. Eta bueno, botako dugu beste bat, zuentzat. Bueno, ez dakit dugu zeize. Que llevo un tiempo bideorik egin gabe. Eta behan, berriz beltzez. Uste dut lehen jogatu dugula beltzez ere bai. Eta karukan maikagarria hemen daugagu. Hola ez? Bai, gango trukitxo bat. Iepa, ia, casi cae el brother. ¡Ay! ¡Joder, tú! Eta nahin zer? Irabazten dugu pieza bat edo ez? Ah! Ez. Bueno, ongi dago. Bueno, ongi ezakit, baina, bueno, badago. Aurrera da, kikio? Venga, ba. Vale, dena dago defendatua, eta dena saiatu behar gara ja. Enrokatzen. Eta, ya está. Saiatu behar gara botatzen. Vale. Amenazatzen dago gure laguna. Ja, klaro, hau. Joder. Zenbat mezu. Ez que ez ezin du jana hau irekiko nioke. Venga, ba. Ja, klaro, jan dezake hau. Taren bultzatu hori. A tope, gure laguna. Ba, guziatu bargara irekitzen hemen zentroa. Badago, esaten dute ez dakit non entzun nuen, hori. Albo batean erasotzen bazaituzte edo badizute, zu kontrarrestatu erdian. Taren jango dut. Hemen, zatik jata paute hemen jango zian egin. Eta bueno! Ni uste dut enrokatuko duela hemen, baina eski hemen ere bai da badoka kristonekoa. Y fuera. ¿Me ha gustado el análisis? Osea, ezin du erreginez jan barko zuen honekin. Pam, erasotu hau. Zaldia berri zona. Eta jarri aldu eta didez hemen erregina, presioa jartzen puntu hortan.
Bale, eta utzi du zaldia mugimendu batean. Bale. Enrokatu barko du hemen. Ezagit. Edo ez. Tiririn, tirin, tiririn. Enrokatzen badu. Ez que ya... Vale. Presioa jarri hemen. Eta hemen... Hombre, egia da hemen harrapatzen nahuela alfila, baina... Y no sé a dónde va... Gau irabazite dago. David nola, baina irabazila dago... Hombre, hojaten badut. Eta jartzen dut hemen dorrea. Zabanago hau mehatxatzen, jake eta jango nioke erregina. Jarri barko zuen hemen. Eta klaro, janezak eta hau. Jaten du, wow! Ez? Bueno, a ver. Xake. Tendigu erregina. Cuéntame el final. Eta perfecto. Ba bueno, hau izan da dena, mila esker, ea laizter igotzen duan beste bideo bat. Eta zaindu guztiok.